kasu honetan, hemendikat taldearen eskutitza kantuarekin datozurrengo parte hartzaileak, eta esan behar dizuegu, egin genuen entxegu orokorrera, irribartxu eta gogotxu etorri zirela parte hartzaileak, beraiek prestatu duten koreografia eta guzti. Ez diegu gehiago itxaron araziko, eta hemen, taula gainean hartuko ditugu, etor daikezela Txalo Beronekin. Apa kuadria! Bueno, baina ze polita, ekipo! Ze, gustora? Bai. Zuen lehenengo aldia estenatoki batean? Ez. Zen bagarrena? Hirugarrena. Hirugarren aldia estenatoki batean? Ez, bera. Zu? Bueno, orduan, ja. Eta bestean nola sentitu zarete estenatokian? Ondo, ez da? Ez da inbesterako. Ez? Haue, lasai, etxean bezala, ez da? Ba, ikusi duzu, zelako artistak. Noski baiet!